Uinen hilduan EHZ eta festibalaren 30. urte urreneko podcasta. Festivala azkenean martxan da. Lehen gaua, lehen kontzertu txandak eta mozkojak pasa dira eta festivala pil-pilian iratzartzen da. Lehen eztabaidak eta ikuskizunak hasiko dira. Larumat goizeko exitazioa sendi da giroan. Laugarren atalean, pertsona desberdinek ikusi nahi zituzten kontzertuen nahiak azaldu zituzten. Maskak! Fermin Muguruza. Eta Fermin aparte besteik? Emiautzkusta isa sakara, me iduriz sarra dela kontzertuz. Ai, karamba! Zenbat ideia izan zituzten, ase ezinak. Ruper ikusiko nuke, eta proposatuko nuke EHZ-etan urtero igandean tapiak jo behar duela. Baina, zazpitan edola. Eta orduan dena aurreratuko nuke. Formula berri bat proposatzen ari zaiguna Amets Aranguren da. Baina ni dena aurreratzearen alde. Eta inauterien bueltako eztabaida debate bat gaur egun martxan edo holtzak hartzen ari diren edo kaleak hartzen ari diren inauteriak ulertzeko formatu diferenten arteko. Eztabaida debate solasaldi bat entzunen nuke. Amets ibilbedi taldean parte hartzen duen musikaria da. Taldeak behin baino gehiagotan jodu festivalean eta artista gisa Ametsek festivalari buruzko esperientzia berezia du. Festivalaren B aldea ezagutzen du. Oso gogoan ditut, eta anekdota bat da, baina ostrak, oso gogoan ditut. Ez dut uste beste inon eman indizkiatenik holtzarego aurretiko momentu horietan ostrak. Hori oso gai egon zen, grazioso esan zen, hori zen nuke alde batetik, gero ipatu dudana bazkariena, eta iruditzen zait bazkaltzeko eta txoko konpartitu hori izatea oso aberasgarria dela gainera, ez da sobera handia, orduan bai ala bai nahi eta ez topatzen zara beste jende batekin, eta hori beti guagita. Eta musikarien txokoa bera ere oso leku egokia da. Osa, musikari batek izan ditzaken, aurretik izan ditzaken beharroiek eta badago jatekoa, badago latxe egoteko leku bat, bode komunak, ez dago... Askoz gehiago ere izin deskatu esan nuke. Ni, eta uste dut hitz egin dezake ere taldearen izenean, ni oso zaindua sentitu naiz beti, eta esate izuana ere, kostatzen zait pixkat... Igual bere iztea musikari gisaz izan den, eta ez dakit hartzaile arrunt gisaz izan den, ze musikari gisa joan naizenetan hartzaile arrunt gisa ere joan naiz. Denek festivala desberdinki bizi dugu, izan artistek, antolatzaileek, laguntzaileek edo festivalariek. Maika Arla plazako programazioko arduraduna da 2018-tik. Plazako programazioa antolatzea lan handia dela badaki. Guk entzatzen duguna da izait artistak bai euskaldunak eta bai urgunagokoak ere. Eta gure kriterioak ez dugu hainbeste kriteriorik da gehiago bakigula orain bartitugula apopres hainbeste zirkoa hainbeste dantza ikusgarri, hainbeste txaranga, hainbeste kontzertu, gu piskat guk orain gure buruan bakigu piskat nola egina den ordutegia, jakin gabe zer izan den dena ino, eta horrekiko gero sekatzen, zinez sekatzea, entzutea, jendekin mintzatzea, guk ikusi duguna ere, entzatzen dugu ere urtean zehar beste festival batzuetara joitea,
Bai naizela gai identifikatzeko eta ikusteko EHZ-ak baduela eskaintza bat, esanen nuke, ez dakit hitza hau den, baina orekatua, osea musikari kaso egiten dio, eta hor badago esanen nuke irizpidea duen jendea. Beti dago kartelean ezagutzen ez dudan talderen bat, eta hori positiboa da, eta beti dago ikusi nahi dudan talderen bat. Gero guk maite duguna da beti gauza pixkat alternatiboak, baina entzatzen dugu albezain bat bai ala ere, maite dugu ere konpainia tipien dinaraztea. Asko baloratzen dut festivalak bestelako eskaintza bat ere izatea. Uste dut plus bat dela hitzaldiak, bestelako bertso saio diferente batzuk izatea, hori txaranga batzuekin ere topo egin ahal izatea, edo, bueno, nire naiz bereziki izalea zirkoarena eta baina badakitolako eskaintza ere badagoela. Ez dugu sekatzen bortxaz animaleko konpainia bat gure helburua da ere konpainien laguntzea, konpainia tipien laguntzea, batzutan ere batzuek kontseilatzen digute beste bat, eta urtero egiten ahemanak sortzen ditugu konpainia ezberdinekin, horiek ere baituzte lagunak, hasten direnak zirkoan, hasten direnak dantzan, musikan, eta gure helburua da ere talde tipi horiek, hastapenean direnak ere, horien laguntzea ere, eta horiek dira piskat gure kriterio, ez dugu bortzat kriterioik, denentzat den leku bat izaitea plaza hori azkenean. Osa, uste dut, aitortzekoa dela musikalki esanen nuke anitza dela, edo beste gozatzeko baino anitzagoa, baina batez ere jarriko nuke balioan hortik aparteko eskaintza. So the Palestine Music Space, keep it up. Yeah. So I have the feeling you like to sing. Shall we sing a song together, a melody together? It's very easy. Nice? Yalla. So it goes like this. So, very easy. It's also very nice. So check it out. Are we ready? It goes like that. It's your turn. Try to sing it with me. Yeah. Pentseko programazioa usua aipatua da eta festivalaren bihotza izaiten da. Jendea dantzan, lasatzen eta oiuka ilunean, izahazpian. Alta, pentsea bihotza bada, plaza festivalaren harima litzateke. Jendea igiz, egun pasa ikuskizunetaz gozatzen ari da iduzkiak argiturik. Teknikariekin ari gira lanean, orain badu urteinitz berrikipa dela, beraz ari gira lanean urtu xantzeak. Eta beharrik hor direla, eta ez gira hartzen teknikak duen lekuaz ere EHZ-etan. Eta ara baituzte, horiek da horien lana, ez da gure lana, teknika. Eta beraz, horiekin zinez ari gira elkar lanean bai festival denboran eta bai urte usantzeak, eta azkenan horiek ere sartzen dira kontaktuan artistekin gu kontaktatuta gero, baiaztatuta gero, horiek ere sartzen dira ahemanean azkenean ikusteko teknika jalo guzti hori. Eta artistekin ere ez denekin bortxaz, megeinekin kristuan ahemana sartzen dugu ere, eta gainera, nek gaiten beti, ez txumaitut plazako giro hori izen dela ere artistekin, egia da batzuek berriz kontaktatzen dituzte, janez hainiz maitatu dutela jaritzean, nahi dutela berriz etorri. Zinez bat dugu hageman biziki polita eta urain arte beden, zazpi urtez nik xantza hainiz ukan dut, artistak guziekin biziki ongi pastu baita. Pertsona bikainak ezagutu baitizu. Ez dakize urte zen, izanen 2021 agian. Momentu batean, publikoan nengoen,
pentsan uste dut zela, eta bestak izu zinen agobiatua zegoena, baten bat zegoen agobiatua, barraren bestaldean, edo falta zelako jendea, edo... Eta uste duzan, bueno, sartuko naiz ni momentu batean behar den ratortan laguntzera. Eta orduan gogoan dut etzegola gauza asko ere eskatzeko, uste dut ardoa, sagardoa eta garagardoa olako zerbait zela. Eta, bueno, pues ikusi nuen pixka jendea zertan ari zen, da zanen, bale, pues hau hola, eta hau hola, pues ematen altziren pitxerrak uste dut, edo basoak bestela. Eta, aber nola izan zen, bai, eskatu zidaten, bueno, behin baino gehiagotan eskatu zizkidaten garagardo pitxerrak. Baina nik ikusten nuen, nire ondoko ari zela ateratzen garagardo pitxer batzuk aparrarekin, eta nik ez nuen lortzen. Eta segitzen nuen, eta momentu batean jagaldetu nion, baina nola ari zara? Osa, ez dut lortzen, eta, bueno, ena izaditu, baina egin ditut barra txanda batzuk, eta, joder, hain txarra, ez naiz edo ez nuen pentsatzen. Eta esan zian, jaskari zara sagardoa jartzen. Osa nuen, hostias. Pentsatu nuen atzeraka zenbat aldiz eskatu zidaten garagardo pitxerren bat, eta, osa, igual atenen dituen 15, baina inorretzen bueltan etorri kexuka, orduan. Ongi, gero ez dakit prezio aldetik, onerako zen, EHZ-aren dako edo txarrenako. Ez dakit hor esagardoa edo garagardoa den. Onerako? Pues mira, hori da nire aportazioa. Zenbat oroitzapen kondatzekoak diren. Ez gara oaxtzen gertatzen den guzia 3 egun horietan. Zen joan urteko edizioan beroarekin egin duguna, eta egia biziki beroiten zela egunan zer, plaza horretan animaleko beroa zela zola horrekin eta dena, eta pastu dugu azkenean, atxale osoa, publikoa bustitzen, artistak bustitzen, eta azkenean bilakat, harrigarria zen nola guari ginen plazako krogeko guztiak publikoa bustitzen, baina azkenean dira ere erazteko beste batzuk, eta egingarria da nola azkenean programazioa txikitzeko nola piskat denetara egiten dugun, zoen bortza zentzurik bola pentsatzean gero, biziki egingarria zen. Megia jendea ez tala bortza zo hartzen, usu jendea galiten du, mesiten duzezek erazta denboran. Ez da hor jendea hartzen zen egiten dugunaz, megia, azkenean 3 egunez, badirela olako gauza txipi batzuk, biziki garrantzitsuak direnak eta direla kurrikan piskat egun osoan zer, beti bada ektotak badira berra 1000 eta beti bada petio bat nunbait, zerbait ez dugu pentsatzen, beste blokatua da zirkulazioan, beste artistak ez dakitzer falta du, beti badira olako gauzak eta... Bai, joan ortekoa zinez, eta edizo polita zen azkenean nahiz eta biziki bero egin. Eta ez da antziber larun batean garela eta festivala aurrera doala. Bai, laguntzaileak sinaugiak bezala lanean kagaskan ari dira. Laguntzailek eta bereziki arduradunek parean dituzten oztopoak eta arazoak gainitu behar dituzte festivalak aitzina segidezan eta festivaleriek gozatzen jarrai dezaten. Erakutsiko izan dara funtsatzen duen. Hemen, bada berin filtro bat. Hena pasatzen delarik, berine bali badu, editu dira, hartu berina, bota kontener krisan, eta badira plastikoan hor, plastik asko botilak, eta beraz, berinen dutena, ezatzen plastikoan, eta hartu dira festivalera bai. Beraz, hemen dugu. Sorti sistem. Brigada Berdea festivaleko zikinuntzi guzietaz arduratzen da. Berziklapenaz baita komunetaz ere. Zalantza dut honekin, ze uste dut oso egoalekeria bat dela, eta orduan, ez dakize puntaraino den zilegi, esatea ala ez. Segurazki izanen da ohitura faltagatik. Komunidorrak egin dizkit pixkat zailak kudeatzen. Ez dakit den, ez dagolako gero hor txorrotarik, edo ez dut gogoan behintzat, edo ez dakit. Aha, ez da denentzat gozo, hori segur. Baina festivalak hartzen duen engaiamendu ekologiko bat da, eta azkenean hori esker oroitzapen iringarriak sortzen dizkigute komunidorek. Batez ere, gaueko 2etan ez direlarik argituak argindarrak saltatu duelako. Zenbat aldiz torri da? Ba, eta da bi aldiz, bat zila patrine eta beste iti, ez dut pasa eta joan behar dugu.
duzu pasa, tu dégages, tu pas trop eta gainean. Berda zuen hor debarkutan da etxebaren energinekoa, me denek ezagutzen dugu bera izan. Ça c'est blaireau. Insupportable. Ezakit, ils ont tout rebalancé. Hemen basoa atzeko txukarutxe. Bai, et du coup, ene ustez ere hori da. Hor bada bat, puntukakotx? Bai, Ah, voilà, nickel. me maina triko. En avant. Bine 5. Marka, bai. Ezakit bat. Handik da nahi bauzu. Oui. Pardon, mi amigo. Markatu. Euskera edo frantses? Francés? Español? Tu? Arabia? Festivalak atxikimendua sortzen du ahazoin desberdinentzat. Besta handi bat delako, elkartasuna eta kolektibotasuna senditzen direlako, edo giroa maite dugulako. Musikari gisa ekarri dit publiko bat asko gustatu zaidana. Asko. Eta gero ekarri dit urteroko hitzordu bat, batzutan ez dena praktikara heldu, baina agendan beti egon dena. Maite dudana, hainitz da igandean plaza isten delaik. Zozoa iduritola, me bada beti pizkat satisfakzio gauza hori, non ongi pastu da, lortu dugu, bada animaleko stresala ere guretzat, hiru egunetan programazioaretik bekikira, untxapastu behar dela eta dena, eta beti bada momentu hori hor igandean, non hor bakigu guk bukatu dugula gure partea. Eta nun lasaitzen giren, eta nun zinez animaleko plazer bat da hor bukatzea eta ikustea nola jendea gainera usu igandez bada kriston dinamika eta giroa plazan, eta hor ikustea jende guzia dantzan eta jende guzia gozatzen, eta hor zinez animaleko plazer da beti. Uinen hildoan EHZ festivalaren podcasta da. Atalontan Amets Aranguren eta Maika Arlaren ahotsak entzun ditugu. Narrazioa Salbat Alzugarai, ideia originala, elkarrizketak eta idazketa, Aitor Zerbi Etxesuri, Irati Fernandez Arbelaitz, Ana Sarria musika, Aimar López Erason eta Luma Irigoyen Etxeberri. Musika komposaketa, Aize Karrikaburu, Eskerrak Bada eta Antxeta Irratia, podcast hau Jakin Fundazioaren eta Usurbilgo Udararen Joan Mari Torrealdai bekari esker eginda. Uinen hildoan EHZ festivalaren podcasta.